Diotzate eskuak eta oinak, asko jakina, asmatzaile eta berritzua zara guri zorarazteko. Gezurra diozu ez gara gu zure behar, eta ez dizugu lagunduko. Laga zuten Sabela egun batzuetan janik eta edanik eman gabe. Hil zitzaion barruko berotasuna, lehortu eta ugartu mingaina egarriz. Sabelaren jan ezaz argaldu, eta indargabetu ziren esku eta oinak. Ezagutu zuten horiek nondik zetorkien kalte hura. Ematen diote jaten eta edaten Sabelari, baina berandu zetorren sendagarria. Hil zen Sabela eta hil ere ziren esku eta oinak. Ipuin honek esan nahi du ez dela bakoitza guztia beretzat, edozein gizonek behar dituela lagungarriak, senide, adiskide eta ongileen artean. Errege bat ez dela izango errege bere menpekoak laguntzen ez badiote. Etxe, soro eta baso asko dauzkan handikirik, aberatzenak buru galdu ez badu aitortuko du, alferrak direla halako ondasunak nekatzen ez bada behargina. Ez duela ez errenta, ez gari, eta ez ikatsik izango nekazariaren esku behar gabe. Eskuak, oinak eta sabelak elkarri lagundu behar deoten bezala. Hala, gizon batzuek besteei galduko ez badira. Ezaguera honek ekarriko gaitu elkar maite izatera. Beheragokoari ez erakustera gogortasunik. Baleukate hau gogoan, nagusi eta etxe jaunak oniritzi eta maitetasun gehiago ikusiko litzaioke beren zerbitzari eta errenteroen alderantz. Zeintzuen neke eta behar eginez dauden hainbeste era eta jauntasunean. Horregatik, bat beretzat ez da asko laguntasuna du beharko.